Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Maian Etxoperena idazlearekin hitz egingo dugu. Eta gero, Nerea Pérez del Notario zirku artista etorriko da gurekin platoan egotera. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, osasunbideak apiriletik birusari aurre egiteko 50,8 milioi inbertitu dituela da. Argazkiaren bidez aldiz, ekitaldiak antolatzen dituzten enpresetako langileek jarduera berreskuratzeko neurriak eskatu dituztela erakusten du. Horretaz gain, Nafarroak kanala COVID-aren Europako funtsarekin finantzatu nahi duela jasotzen du Notiziasek gaurko azalean. Baita estatuak 2,6ko defizit helburu berria onartu duela ere. Bestalde, gizarte segurantzaren kolapsoaren aurrean, sindikatuek erretiroak bideratzen laguntzen dutela aipatzen du. Gaia aldatuz, epaileak 2019ko txupinazoko ikurrinagatiko trifulka bakarrik abaurreari egotzi diola jakinarazten du egunkari honek. Baita, Auzitegi Gorenak, torra ez gaitzen badu, torrentek hauteskunde prozesua aktibatuko duela ere. Kiroletan, osasunak bazkide bakoitzeko 80 euroko kuota kobratuko duela nabarmentzen du, eta Braulio, Lazioko Joni Ezker muturraren lagapena amaitzen ari dela ere jakinarazten du. Azkenik, Matriltarren patriarka 6. karate danaz ere mintzatzen da gaurko Notiziasen azala. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, Nafarroak 818 milioitik 538 milioira murriztu du krisiaren ondoriozko diru sarreren jaitsiera. Argazkiaren bidez aldiz, osasunaren mendeurrenaren kanpaina iragartzen du. Gainera, erteengatik Nafarroako soldaten jaitsiera historikoa izan dela azpimarratzen du, eta Nafarroan COVID-agatik 228 positibo gehiago eta biktima berri bat izan direla jakinarazten du. Horretaz gain, erteek urtarrilaren 31 arte ez dutela langabeziako denbora kontsumituko ere nabarmentzen du komunikabide honek. Bestalde, epaileak abaurrearen txupinazoko jarreran delitu zantzuak ikusi dituela aipatzen du. Eta bukatzeko, Madrilek kutsadura igoera geldiarazteko estatuari laguntza eskatu diola ere jasotzen du azalak. Gararekin jarraituko dugu. Titularra Gasteizko Goraldiari eskaintzen dio, lehen olatuaren 0 eremuari. Argazkian aldiz, ITP eta Tubacexeko kaleratzeen aurkako eta enpleguaren aldeko protestak ageri dira. Horretaz gain, 2019ko txupinazoagatik, epaileak abaurreari atentatua egozten diola jakinarazten du Garak. Gaia aldatuz, 2 erreportai iragartzen ditu gaurko azalean, bata presoen familien egoerari buruzkoa eta bestea errefuxiatuen egoerari buruzkoa. Bestalde, torrak komisioak urruntzen dituela aipatzen du komunikabide honek, eta Auzitegi Gorenak bere desgaitasuna aurrera daramala. Eta azkenik, kulturarloan zinemaldiaren hasiera nabarmentzen du komunikabide honek. Berria ikustera joan gaitezen orain. Albiste nagusiak Mikel Zabaltzaren sekretua argitara aterako dela dio, zinemaldian estreinatuko den dokumentalean. Horretaz gain, Zubietako erraustegiko transformadore nagusia berriro ere erre dela jakinarazten du gaurko berriak, eta ITP aeroko kaleratzeen aurkako mobilizazioen berri ere ematen du. Gaia aldatuz, Kim Torrak bera inhabilitatzeko auzi saioaren ondoren ez duela bozetara deituko esan duela jasotzen du azal honek. Bestalde, Kafek Renferen kontratu erraldoia lortzea zail ikusten duela ere aipatzen du, eta azkenik kulturan Lee Krasnerri eskaintzen dio protagonismoa. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia epaileak 2019ko txupinazoan izandako borrokan abaurrearen aurkako delitu zantzuak antzeman dituela da.
Horretaz gain, kultura segurua dela aldarrikatzeko egindako mobilizazioei ere tarte bat eskaintzen die komunikabide honek. Eta azkenik, labek Nafarroako eskuhartze sozialaren sektorean lanuzteak iragarri dituela jakinarazten du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Zizurren, behin ez festak bukatuta, Andoni Serrano, herritar segurtasunerako zinegotziak, arau guztiak bete direla azpimarratu du, une jakin batzuetan eta leku jakin batzuetan izan ezik. Ostiral eta larunbat gauetan esaterako, prebentzio patruilak areagotu behar izan baitziren leku batzuetan. Egun horietan, udaltzaingoak 413 eskuhartze egin zituen, gehienak osasun araudia ez betetzearekin lotutakoak. Botilloia, maskara, edukiera, arreta berezia jarriz, aisialdirako lokalen itxieraren kontrolari, gazteen bileretarako ohiko guneen kontrolari, terrazak eta ostalaritzako establezimenduak irekitzeko eta ixteko ordutegien ikuskapenari eta edukieren kontrolei. Azkenean, 12 pertsona salatu dituzte, horietako 4 agenteei errespetua galtzeagatik, 4 maskara ez eramateagatik eta 4 kalean botilloia egiteagatik. Gai aldatuz, Zizur Nagusiko udalak alokairu publikoko etxebizitzetan bizi diren pertsonei gizarte laguntza emateko hitzarmena sinatu du Nafarroako gobernuarekin. Helburu nagusiak 2 dira, bizikidetza bultzatzea eta etxebizitza gizarteratzeko tresna gisa erabiltzea sustatzea. Taldea, Nasubintzako 8 profesionalek eta oinarrizko gizarte zerbitzuetako teknikariek osatzen dute, eta lankidetza zehazki herri hauetan burutuko da. Iruña, Barañain, Zizur Nagusia, Eguesibar, Arangurengo Ibarra, Atarrabia, Burlata, Berriozar eta Beriain. Atarrabian, ikasturte berrian kulturetxeko gelak era egonkorrean erabiltzeko eskaerak aurkezteko epea, asteartean, irailaren 22an amaituko da. Beraz, interesa duten talde, erakunde eta talde soziokultural guztiek eskabideak idatziz aurkeztu beharko dituzte kulturetxean edo herritarren arretarako bulegoan. Gainera, eskola jantokirako laguntza eskaerak ere irailaren 25 arte, hurrengo ostiralera arte, egin daitezke herritarrentzako arreta bulegoan. Aurten, COVID-19aren ondorioz, dokumentazioa entregatzeko aldez aurretik hitzordua eskatu beharko da 012 telefonoan. Bestelako informazioa udalaren webgunean kontsulta daiteke, adibidez aurkeztu beharreko dokumentuen inguruan. Horretaz gain, haur tailerretan irailaren 30 arte apuntatu daiteke telefono bidez eta euskal dantzak, antzerkia eta adierazpen plastikoko tailerrak eskainiko dira, talde desberdinetan antolaturik. Gai aldatuz, igande honetan, Atarrabiako musika bandak kontzertua eskainiko du goizeko 12:30 udaletxeko karpan. Hurrengo ostegunean bestalde, Everybody Needs Heroes antzerki ikuskizuna egonen da arratsaldeko 8etan kulturetxeko antzokian, 12 urtetik gorakoentzat eta sarrerek 4 euroko prezioa izanen dutean bertan erosita eta 3 eurokoa interneten. Eta Atarrabiarekin amaitzeko, hurrengo ostiralean, 25ean, Sarasatean kontzertua eskainiko dute Jose Txogoia Aribe eta Javier Olabarrietak. Kontzertua kulturetxeko antzokian izanen da arratsaldeko 8etan eta sarrerek 4 euroko prezioa izanen dute txarteldegian eta 3koa interneten. Iruñarekin amaituko dugu. Mapamunditarrak proiektuaren beste edizio bat aurkeztu da, eraldaketaren inguruko jarduera multzo batekin, 6 erakusketa, performance bat eta hezkuntza jarduerak. Gaur irekiko da Ziudadelan Caroline Deilertraz, Pablo Lerma eta Blanca Garziaren erakusketak. 14. edizio hau oraingoan gorputzek iragaten dituzten eraldaketa prozesuak arakatzera eta horren irudikapena aztertzera bideratuta dago. Hala, mundu fisikoan nola eremu digitalean. Jarduera multzoa La Transformación eraldaketa izenburupean garatuko da, irailaren 18tik urriaren 25era, Iruñan eta Uharten. Mapamunditarrak 2020 5 agertokitan eskainiko ditu 6 artistaren erakusketak. Iruñeko Ziudadelan, Uharte Zentroan, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, Nafarroako Museoan eta Atarrabiako Pilategian. Horretaz gain, biziz, bizikletendako aparkalekuen Iruñeko sare publikoak ate irekien jardunaldiak eginen ditu, 2020ko mugikortasunaren astearekin bat.
Egunero 11:00 ordubietara eta 5:00 zortzietara instalazio horietako bat irekita egonen da nahi duen orok barnea ikus dezan eta nola funtzionatzen duen jakin dezan. Gaur, Txantreako Arriudineta plazako bizikletendako aparkalekuaren txanda izanen da. Bertan, bizilagunei zuzendutako 30 plazen esleipena egiteko prozedura irekitzearekin batera. Jardunaldi hauen xedea da, bizikletak aparkatzeko bide publikoan dauden txandakako aparkalekuak ezagutzera ematea. Aparkaleku babestuak, seguruak eta bideo zainduak dira, eta hilean 2 euro ordainduta utz daitezke bizikletak, gehienez 48 orduko egonaldietarako. Larunbatean bihar Zezen plazaren ondokoaren txanda izanen da, eta datorren asteko astelehen eta asteartean Mendebaldea auzokoak irekiko ditu ateak, Nafarroako liburutegi orokorraren ondoan dagoenak. Asteartean, hilaren 22an jardunaldiak itxiko ditu ospitalegunean dagoen bizikletendako aparkalekuak. Eta Iruñarekin amaitzeko, gaur hasi eta asteburu osoan zehar, autobus geltoki zaharrean Nafarroako 5. azoka ekologikoa ospatuko da. Sektorearen azoka garrantzitsuena izateaz gain, bestelako jarduerak ere egonen dira, publiko guztiarentzako pentsatuak. Adibidez, tailerrak, hitzaldiak, animazioa eta bar. Ikusitzagun orain gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, ezegonkortasuna areagotu egingo da. Zerua estalita agertuko da une askotan eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Eguerditik aurrera zenbait tokitan mardulak izan daitezke. Hego eta hego-ekialdeko haizea harro ibiliko da eta giro sargoriarekin jarraituko dugu ipar isurialdean, nahiz eta tenperatura jaitsiko den. Araban eta Nafarroa erdi eta hegoaldean tenperaturaren jaitsiera zertxobait gehiago nabarituko da. Bihar, larunbatean, eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu. Hodeiak eta ostarte batzuk tartekatuko dira, eta egunean zehar zaparrada batzuk botako ditu han-hemenka. Trumoitsuak izan daitezke zenbait tokitan. Hego eta hego mendebaldeko haizeak zakar joko du egunaren lehenengo zatian, eta arratsaldean mendebaldetik finkatuko da kostaldean. Temperatura maksimoetan ez dugu aldaketa handirik sumatuko. Eta igandean, ezegonkortasuna zertxobait txikiagoa izango da. Temperatura apur bat jaitsiko da eta haizea hegoaldetik sartuko da hasieran, baina goizean bertan ipar osagaira aldatuko da. Zeruan hodeiak nagusituko dira une askotan, baina ostarteak ere zabalduko dira. Zaparrada batzuk bota ditzake noizean behin, hala ere bustitzeko probabilitatea aurreko egunetan baino txikiagoa izango da. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso! Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan.
Zergatik ekarri gaituzu hona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikus ditzagun gaurko eguneko efemerideak. 1905 irailaren 18an Greta Garbo aktore suediarra jaio zen. Gainera, irailaren 18an ere, baina 1952an Di Ramon, estatubatuar musikaria eta The Ramones bandako kidea jaio zen. Horretaz gain, duela 50 urte, 1970an Jimi Hendrix gitarrista estatubatuarra hil zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, 2012 urtean Santiago Carrillo politikari espainiarra hil zen. Kaixo, Maiane, zer moduz? Mentxongi, zure bai? Bai, baita ere. Lehenik eta behin, zorionak, igartza saria irabazteagatik. Eskerrik asko. Pozik egongo zara, ez? Suposatzen dut. Bai, esan oso pozik, eta aurreko astean esan zidatela, eta izugarrizko poza, niretzako igartza saria beti izan da referente bat, edo betidanik izan dut lehiak eta hori ez, noiz baita aurkezteko asmoakin, eta aurten aurkeztu nintzen, eta mandiate saria, beraz, oso pozik. Orduan, hau izan da aurkeztu zaren lehenengo urtea? Ez, beste nezbetera aurkeztu izan nahi, baina, ez duen irabazi, eta aurten gombeik. Eta espero zenuen? Ez dakit. Egia esan, ekainerako aurkeztu hartzen proiektua, eta nahiko liatzea egin nintzen hor, gradu bukarako lana egiten ere bai, eta esan, hau ere pialiko dut zerbait, eta egia esan bidali nun, eta ez nizkion buelta asko eman, bai ikusi nun 16 proiektu aurkeztu zirela, desiente irutu zitzaizkian niri, eta horien arabera ez pentsatu nojo, oso honek nik ez dut aukerari, baina gustatu zaie paimeikio kidei nire proiektua, pozik. Orduan, ez zinen gehiagik eskatu, ez zenizkion buelta gehiagi emanea onartuko duten zona da. Besterik gabe zenuen, bidali zenuen? Bai, nahiko azkarri izan da azkenean, ez? Ekainak itamarrean zen azken epea bidaltzeko, gero uda raroa izan da urtengoa, baina pixkat tarte batean oporretan egon nahi, beste tarte batean lanean, orduan nahiko azkar iritsi da, azkenean igalia hasirara esan dute zuten irazlearen izena, orduan, bai. Eta zure nahiko azkar pasatzen. izenburua ez zerran inori, ez da? Eta zeri buruz doa berez? Gai nagusia hartu dara novela egiteko, novela proiektu bat da hartzeko, azkenean zuk igartza saria aurkezten duzuna proiektu bat da, edo egiko duzunaren azalpen bat, eta gero orain daukat urte bat nik hori garatzeko. Eta gai nagusitzat hartu dut haurtzareko sexu erasoen gaia. Eta horretarako pertsonaia bat sortu dut, Lide izena duna. Eta Lidek umea zela sexu erasoa jasan zuen. Eta orduan pixkat
novela gongo da kokatuta haurtzaroan zati txiki bat, baina gero ingo du salto bat gainera edo etorkizunera, eta pixkat kontatuko du libe nola hasten den kontzientzia hartzen eraso horrena, eta pixkat horren min bat sortuko dio barruan, eta pixkat nola kudeatzen duen hori, zer egiten duen horrekin, eta nahi izan dute azaldu olako kasuetan sortzen diren hainbat prozesu, isiltasunarena edo erreduntasun sentimenduarena, pixkat horietan arakatzea gustatuko literak. Ez da gai errexea aukeratu duzuna. Suposatzen dut, zalantzak ere izango dituzula ez, agian zenbait gauza nola tratatu? Bai, badakit ez dela bat errexea, delikatua izan daiteke da, baina, badukate dokumentazio lan bat egin da horren inguruan, eta bestalde, alik eta errespetu handienarekin nahiko nuke idatzi ez. Gaia exageratu gabe, baina daukan garrantzia gabe. Azkenean, tamarez eta gai bat izaten jarraitzen da oraindik gure gizartean nire ustez, baina estatistikek esaten dute 5 umetatik batek jasan izan duela noizbait sexu erasoren bat umea zela, ez? 5etik bat ikaragarri kopuru handia dela iruditzen zait. Horrek esan nahi du gure inguruan jende asko daukagola hola, baina nik uste dut askok ez dutela kontatzen edo hor zailtasun dagoela, ez? Orduan, dut garrantzitsua dela gaia plazaratzea eta errespetu guztiarekin eta delikadeza guztiarekin saiatuko naiz tratatzen, baina, bixe. Eta zein izango litzateke pixka bat helburua, liburu honena, liburu hau idazterako orduan? Esan duana lehen ez, pixkat azaleratzea, baina, ez da bakarrik kompromisoz edo idaztudan zer. Besterik gabe niri idaztea gustatzen zait, proiektu honuen buruan, eta hola atera. Esan nahi dut ez da aldarrikapen bat izango horretan ez, saiatuko naiz literatura ematen edo, eta pixkat hortan sakontzen ez. Eta, igartza sariaz gain, duela nahiko gutxi ere ez, zure lehenengo liburua kaleratu zenuen, aurkeztu zenuen. Suposatzen dute koronavirusaren egoera honekin pixkat arraroa agian izango zela aurkezpena eta guztia, eta nola joan da? Ongi, maiatzan aurkeztu genuen, eta hasian pixkat arraro izan zen, online egin genuen aurkezpena, eta etzako bitxia izan zen, ez? Baina, gero pixkanaka hasi ginen gerragio ateratzen, eta ez dakit ere etxean denbora asko egon behar izan dugulako, baina jende desientek esaldi irakurri duela, eta oia bastante etorri zaizkit, eta hori niretzako oso aberasgarria izan, ez nekien oso ongi nola izango zen, ez? Lehenengo liburua eta ez nekien jendeek irakurriko zu, ez, itzien montzizkia dela ez, eta bastante jasotzen ari naiz, ordan zentzu hortan pozik nago. Eta gero, aurkezpen publikoren bat egiteko aukera ere izan dugu joan den igandean adiz besakan genuen arrako terrazan aurkezpen ireki bat jendeakin, eta hori ere polita, ez? Jende asko gainera irakurrita zeukan liburu eta pixkat beraien harrera hori jasotzea polita. Eta zer esaten dizu irakurri duen jendeak? Orokorrean zer da, zer sentsazio gelditzen da jendea? Uste dut beti xartala gauza honak esatea, txarrak esatea baino, ez? Egongo jendea ez da jona gustatu baina, segureski betian esango, ez? Baina, orokorrean azpimarratzearen, azteko honeko errex irakurtzen dela jendeak, pare bat egunetan edo irakurtzeko modukoa, errex irakurtzen duteko bai. Eta gero postun ez pila bat, jende identifikatua sentitu dela gauza batzekin. Alde batetik, liburu hortan lantzenean gaia zen, portziritatik eta bastandik, 50. hamarkadan eta horretan hainbat emakume joan zirela Euskal Herria eta Frantziaren eskame gisa lan egitera. Eta hori izan da pixkat gai nagusia liburuarena, eta gustatu
gustatzen da, jende asko identifikatua sentitu delako, edo esan dialako, nire ama ere hola ibiltzen, edo nire ama txire hola ibiltzen, eta irakurri dituzten historio pila bat ere, entzun azkaten etxean, eta eskertu duten ikuste ikusgarritasun hori ematea hitzari. Eta bestea da, nik hau ezekiona edo ez den modu kontzientean egin behintzat, nire launa inguruko jendeak eskertu protagonista nagusitako bat gaztea delako, gazte baina 23 bat urteko neska gara, eta pixkat bere bizitzenak, referentziak eta gure aldeko jendeari hurbilak egin zaizkio eta ez da oso ohikoa igual, ez? Literatura idazle asko zaharragoa direlako, edo behintzat gazte arazo horiek igual ez delako zaten, eta hori ere eskertu dit jendeak bai. Orain idazten hasiko zaren bigarren liburu honetarako, nolabait oinarrituko zara zerbait lehenengo honetakoa, ez dakit adibidez estiloa, ala erabat aldatu nahiko zenuke berrikuntzak sartu? Nik uste dute idazlea berdina izan da, zerbait maitetuko dela seguru, ez? Azkenan ni haine idazten, baina eta oso bai ezberdina direla, tonuak oso ezberdinak izango dela, bezea nahiko polita, ez? Ez da hain gai korapilatxua, maiz eta baituen bera korapiloak, baina bestea nago izango da, jas naiz idazten eta azkenean emakumearen prozesu psikologiko nahiko ilun bat kontatuko du, bere ninekin, bere ezbinekin, eta orduan uste dut ez dela hain atxegina izango irakurtzeko zentzu hortan, baina bere balioa izan dezakela alera. Orduan ez daizu erresagoa egingo agian prozesua ja lehenagotik egina izan dagatik? Hori bai, azken batean beste liburua idazterakoan, nik jende guztiak izan ez, kriston bila hasi da. Azkenen hori idatzi nuen pia jakin gabe nola idazten zen liburu bat, inork ez dizu azaltzen liburu bat idatzi barra plata hola, eta horren pixkat sentsazioa nuke ematzen itxun guztuan edo lehen bilela, eta hola ez, irudik ez zitzaidan bezala, nahiko miratera alere, baina bai, bigarren edatzeko daukat atzetik esperientzia hori eta baliagarra izango zen. Orduan, idazten jarraitzeko asmoa izango duzu luzerako? Ez dakit, txikitatik gustatzen zerbait, eta orain arte, lehen liburu atera arte, eta publikoki izan plata, berrian kazetariana, ez eta hor zuta batzuk eta hola idatzi izan ditut ere bai, eta hor pixkat plazaratu izan dut nire idazteko horrein hori, baina, nik uste betian nik izan dudala barruan, eta hori uste dut ez dela egunetik biharamunera ezagatu. Gainera, lehenengo liburua gustatu zaien pertsonek, suposatzen dut, esperon egongo direla orain bigarren honetarako, esan dizute nabaritzen duzu nolabaiteko agian presio gehiago? Pixka bai, gainera bastante zabaldu da sariarena, eta jende asko esaten zian, noizko aterako da beste irakurteko gogoz gaude, ez? Eta, nik hori irakurte bat idazteko, baina gero editorek eta irakurte dute, zuzenketa lanak eta orduan 2022ko barrirako aterako litzateke. Orduan, jendean entzako denbora asko da oraindik, eta ez egia ilusio egiten dut, ikusteak jendea daukazula zure babeta ematen, presioa ere bai, nahi duzulako egin lehenengoa, baina hobeto, ez? Baina, mereziko du, Ari nahiz esaten, lasai, oraindik ez, eta gaina oso ezberdina da, eta ikusiko da. Merez izango du orduan itxaroteak. Espero baiet. Ez dakit bukatzeko, ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuken, ala ez dakit orain egun hauetan beste aurkezpenen bat edo zerbait duzun? Ez daukat beste aurkezpen publikorikola, bai ditu dira irakurle talde batzuetatik, baina irakurle talde horietako izango da, eta irekitan arbait nahi badu olako zuzertako, baina printzipioz listo, bai. Mila esker, Maian, eguri tarte bat eskaintzeagatik, eta animo orain idazten. Vale, eskerrik asko.
Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. You shout hello, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get up. Bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, take your aim. Fire away, fire away. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Shoot me down, but I won't fall. I am titanium. Cut me down, but it's you who have further to fall. Ghost town, haunted love. Raise your voice, but sticks and stones may break my... Orain hemen gurekin Nerea Perez del Notario dugu, bera zirku artista da. Kaixo Nerea. Kaixo Maite. Zer moduz? Ongi. Zer moduz doa zirkuaren asuntoa garai hauetan? Bueno, dena moduan ez, kuarentena kontuarekin dena bertan bera gelditu zen, eta orain hasi gara pixkat berreskuratzen. Baina, bueno, hemen Nafarroan ez daukagu zirko eskolarik, ez da zirko egiteko aukerarik, ez dagolako kirol bezala, osea ez du kirol bezala funtzionatzen. Orduan bai, gu gure kontu ibiltzen gera, pixkat entrenatzen eta gure kontu gauzak ikasten. Eta nola sartu zitzaizun zirkoarekiko grina? Hala, noiz hasi zinen? Nik justo ikasi nuen haurrezkuntza eta praktikaekin dituen eskola libre batean, hemen Nafarroko eskola libre batean. Eta bertan tela bat zegoen, tela aereo bat, eta hor aurrak ibiltzen ziren ikasten, eta ni, hau interesgarria da, ez dakitze. Eta arrasatera bueltatu nintzanen, ikusi nuen telak egiteko leku bat zegoela, eta hasi nintzen hor pixkat basikona ikasten. Baina bertan bat zegoen mai batera arte, eta mai hori lortzen zenunean ja amaitzen zen. Eta nola jarraitu zenuen orduan? Gero ja Katalunia jo nintzen bizitzera, eta bertan bai zirko eskola batean apuntatu nintzen, eta hor ja formakuntza ikaragarria jaso nuen. Orduan hemen nolabait falta somatzen duzu agian zirko eskolena? Hori da, bai. Ona bueltatu nintzanen, konturatu nintzen hemen ez zegoela aukerarik jarraitzeko. Eta orduan hasi nintzen bilatzen lekuren bat tela zintzilikatzeko, baimenak eskatzen mundu guztiak hori beldurraren kontu honekin oso arriskutsua da, erortzen baldin bazea, ez dakizu, eta ni, baina, Katalunian egiten da zerbait normala da, ez da, jendeak beldur horrekin, beti ezetza. Eta azkenean lagun batek esan zian, Rokopolisen badago tela bat zintzilikatua. Eta ni, joango naiz galdetzera.
Eta galdetu nuen, eta esan ziaten, hori pribatua da, ezin da erabili, ez dakitze, eta aukera eman zidaten nire tela jartzeko. Eta ja bertan neola ezagutu nuen beste tela horren jabea, eta sortu genuen talde txikitxo bat. Eta nola du izena talde honek? Osea, ez dugu izenik, ez? Osea, deitzen gara Las Colgadas del Roko. Baina hori ja gure pedrada bai. Zuen artean. Hori da. Eta, espazio hori uzten digute, eta eskertuta gaude bai. Eta noiztik hemen rokodromoan, entrenatzen? Urte bete edo, ez asko. Eta nola egiten duzu zure kabuz entrenatzeko, ez? Ez baduzu inor irakasten dizuna? Bai, hori da gehien bat kostatzen zaiguna. Badugu neska bat oso ona dela, Kataluniakoa baita, eta berak badauka maila handia, orduan berak irakasten digu gero YouTubeko bideoekin edo pixkat gure kontu. Kataluniako neska hemen dago ere. Hori da. Eta pixkat gure kontu. Igual nik dakidan zerbait erakusten diot beste bati, berak niri, pixkatola. Zuen aidera. Bai, autoikasketa. Orduan, suposatu dut zailagoa izango dela ere, ez? Ikastea ez baduzu horrela norbait edo klaseak. Bai. Orain, badago leku bat, uste hemen poligono hontan dagoela, eta egiten dituzte formakuntzak. Ez dakit, 2 hilabeteetan behin. Eta dira, zirko formakuntzak. Orduan, gutxinaka zerbait jasotzen ari gera, ez? Profesionaletatik edo. Eta zuek emanaldiak egiten dituzu, Bai, izan ditugu, baina, hori, justo kuarentena baino lehen egin behar genuen bat, emakumearen egunaren horrez, rokodromoan, eta bertan bera gelditu zen. Eta justo orain nahi genuen berriz egin, prestatuta genuen ez, baina, claro, forma fisiko guztia galdu dugu, orduan zerotik hasi barra da berriz. Hau etxean ezin da entrenatu ez? Nolabait kuarentenan saiatu zara mantendu daiteke? Kuarentenan egiten genituen bideodeiak, eta egiten genuen fisikoki, ez dakit, abdominalak, pixkat prestakuntza fisikoa mantentzeko, baina azkenean ez da berdina. Gu behar duguna da altuera auki eta da konstantzia, dena konstantzia. Orduan galtzen da? Bai, galtzen da. Adibidez Udan baita, bueltatu ginen ekainean, eta egin genituen 3 egun, edo 4, eta gero uda guztia deus egin gabe, orain berriz. Asteran. Bai, orain rutina bat markatzera, eta... Eta gogorra da, zaila da, hau ikastea? Hasieran bai, hasieran oso gogorra da, ni hasi nintzen, eta igual kirola egiten baduzu lehendikan, eskalada edo lako kirol bat, fisikoa dana, igual erresagoa da, baina hasieran beti da indarra. Besoetan? Hori da, besoetan eta hanketan. Eta behin teknika hartzen dezula, tira. Hori da, zaiena, teknika hori lortzea, orduan konstantziarekin. Hori da, bai. Eta zergatik eta, iruditzen zaizu zirkoa baloratzen dela hemen Nafarroan? Ez, hitz egiten egon ginen taldean, eta ikusten dugu mundu mailan ez dela kirol bat bezala, ez da kirola. Eta oso zaila dago, adibidez, Frantzian eta Italian kriston aukera pila daude, eta oso ondo ikusita dago, eta hemen beti da beldurra, arriskua, ez? Eskalada zitzanean bezala, ez zela oso kirol, ez dakit. Ez zela oso ongi ikusten, zalantzak sortzen zituela. Eta zergatik gertatzen da? Nik uste jendeak ez dulako ezagutzen, ez? Falta da, igual kalera eramatea, edo ez dakit, ikuskizuna egin behar genuenean, pentsatu genuen aldez aurretik egitea, jendeak probatzeko saio bat, gauza basikoekin eta jendea motibatzeko. Azken finean, pixkat bukle bat bezala da, eskolarik ez badago, jendeak ez du ezagutzen ez badu... Hori da. Eta normalean, ezagutzen dutenak dira, eskola libretan daudenak, edo mundu hontan sartuta daudenak, ez pixkat, edo kanpora joan direnak eta han ezagututa ona etorri bueltatu direnak, baina Nafarro mailan ez dugu aukerarik. Eta bai pentsatu genuen elkarte bat egitea edo zerbait, baina azkenen jende gutxi gea, espazio bat alokatzeko baita dirua behar da, gauza asko dira azkenen. Eta zuri honek zer ematen dizu edo, zer sentitzen dizu, zer aportatzen dizu? Ni hasi nintzen kirol bat bezala, ez? Eta gero gutxinaka konturatu nintzen, hasieran bai dela kirola,
baina behin maila bat lortzen dezula da pixkat gorputza adierazpena, ez? Osea, zuk artearekin zure sentimenduak ateratzea edo zerbait espresatzea. Osea, adibidez, emakumearen egunean nahi genuen espresatu hori emakumeak egunerokotasunean bizi dugun egoera, orduan sentimendutik nahi genuen espresatu. Eta azkenean zaila da hori egitea, osea, azkenen baduzu aktuazioa, baina gero sartu behar duzu baita sentimendua. Orduan, kirola eta artea batera. Hori da. Nikola ikusten dut gorputz, osea, adierazpen bat ez dela, osea, igual marrazten duzula kuadro bat zerbait adierazi nahi duzula, kirol honen bidez baita, edo dantzaren bidez baita ikusten dut berdina dela. Eta kirol honetan hasteko zer behar da? Edo nola hasten da? Nik uste dela motivazioa eta gogoak. Azkenen, bai, beti zaila da. Orduan hasieran igual juten zea lehenengo gunean eta saiatzen zara telatik igotzen, osea, gure kasuan tela, trapezioa, aroa, bai, badaude mila gauza. Saiatzen zara telatik igotzen eta igual ez duzu lortzen. Osea, ez daukazu indarrik eta desmotibatzen zaitu horrek, baina gero gutxinaka, osea, joaten bazara egiten, azkenean lortuko duzu hori. Gero aurrerago lortuko duzu beste gauza bat. Eta azkenean da kirol bat ez daukala mugarik nik uste dut. Osea, ni noa denbora guztin ikasten. Osea, ez da amaitzen bezala. Eta hemen erresa da lesionatzea, ala beste kiroletan bezala, aukera berdinak daude? Haundia, osea, bai, aukera gehiago dago, ze azkenen guk egiten dugulan altura desentekin. Eta adibidez rokodromoan uste 8 metro ditugula, orduan ez da berdina erortzea lurrera korrika egiten edo 5 metrotik erortzea. Baina beti kasiko zineten, ala? Bai, beti segurua. Ja, seguru sentitzen zarenean gora igotzen zara, eta gauza batzuk egiteko altura bar da bai edo bai. Eta, osea, niretzat arriskutsuena ez da erortzea. Osea, gehien bada, igual, lokarri bat gorputzean gelditzea eta hortik ezin atera. Eta, klaro, zu altura batean zaude, estutzen zaitu gorputzak, agobiatzen zara eta ezin zara atera eta pixkat bai. Egun alakoak ere gertatuko zitzen. Bai, sustoak eduki ditugu, baina, bueno, beti, osea, garrantzitsuna ez jutia bakarrik. Beti norbaitekin. Bai, hori da. Eta, adibidez, astean zenbatetan entrenatzen duzu? Baduzue ezakit egun konkretuak finkatuta? Talde bezala, normalean astelen eta asteazkenetan entrenatzen dugu, eta batzutan ostegunetan denbora baldin badugu baita ostegunetan. Zenbat ordu gutxi gora beran lan? Normalean 7-tik 10 bitartean egoten gara. Baina izaten da, ia ordu bete beroketa. Beroketa fisikoa, bai, oso garrantzitsua. Bestela, ez zara egotzen. Eta duela gutxi Euskal Herrian hasi zen ere gure zirkua ez, herri, eta dirudi nahikoa arrakasta izan duela. Horrek nolabait uste duzu, animatuko duela jendea zirkura gehiago gerturatzen eta gehiago ezagutzen? Nik uste dut baiet. Gainera, gure zirkoak hori esan dezuna, kriston arrakasta eukitzen nahi du, eta justo nire irakaslea hasitzana hor da gotelak egiten, eta hola jendeak ikusten du baita ez zirkoa ez dela bakarrik hori ez. Osea, ez da bakarrik gure kasuan egiten duguna telak, zirkoa azkenean dea, payasoak, akrobatak, mimoak, osea, badago, horren atzetik badago lan handia. Eta azkenean egiten dena zerbait adierazi, zerbait espresatu. Normalean izaten da gai bat, eta gai horren inguruan egiten dira ikuskizunak. Eta ikusten ari naiz, bai, exito edukitzen nahi duela. Denaen, eskolarik ez badago, orduan, zirko honetan parte hartzen duen jendeak nola ikasi du ere pixkataien kabuz? Ja. Pentsatzen kanpoan ikasiko zutela, edo Katalunian edo beste nunbaiten. Denain, pixka bat erakusten du ere ez, hemen badagoela jendea gustatzen zaiona eta nahi duela hau egin. Hori da. Nik uste garrantzitsuena da baita txikitatik hastea. Zegu pixkat helduago hasi gea eta orduan ez da berdina, azkenen malgutasuna, indarra eta guzti hori. Baina txikitatik hasten zarenean, edozein kiroletan bezala, azkenen oso erresa da mail bat lortzia. Eta nik uste hemen zirko munduan falta dena hori txikitatik hori eskaintzea ez. Osea, ez dira zirko bat non kriston altura dagoen eta arriskutsua bezala ez. Baizik eta payaso munduan sartzea, malabare munduan, ezakit, badabe mila gauza. Falta eskola horren agian. Hori da. Ikasi dezan. Bai.
etorkizun batean, espero dugu. Gainera askotan agian ez zirkoa ere harremantzen da animaliekin eta kontu horrekin. Horrek ere agian kaltea egingo dio, honi? Bai, ni zirkoa inondik inora ez dut ikusten horrela, nik uste hori da, hori kanpotik etorri den zerbait, ez? Eta zirkoa animali torturakin lotzen dela, baina justo kontrakoa. Zirkoan normalen ez daude animaliak. Olako makrozirkotan bai ekartzen dituztela askotan, baina ni horren kontra nago erabat. Iruditzen zait, astakeri galanta. Orduan agian ere nahasten ditugu pixka bat kontzeptuak, ez? Hori da. Nik uste dut, txikitatik, adibidez klasean, kiroletan ematen dugunean, soinketan, hori, futbola eta olako kirolak, igual zirkoa sartzea baita aukera bat izango litzatekela. Pixkat ikasteko, ez? Eta zertan datzan. Hori da, eta pixkat zabaltzeko. Igual aurren bat interesa baldin badu, base hori egiteko eta pixkat jarraitzeko. Orain egoera dagoen bezala egon da, zer gertatuko da, ikusten duzu ezakitagian emanaldiak lortzeko orduan zaitasun gehiago egongo direla? Nik uste baiet. Azkenen, kanpoko zonalde batean egitea, ikuskizun bat egiteko montatu behar duzu estruktura bat, eta estruktura hori azkenean alokatzea dirua balio du, baimenak eskatu behar dira, eta ikusten dut erresagoa dela kanpoan egitea, azkenean distantzia hori eta mantentzea, gure zirkoa, adibidez, aurrera ateratzen nahi da. Orduan, pentsatzen dut neurriak mantenduko zirela, eta... Baina adibidez zuen kasuan ez, horrela bikote bat izan da, eta... Bai, gure kasuan, adibidez Rokopolisean egin barren nuen ikuskizuna... Ezin izango da egin. Ezin izango da egin. Gehien bat aforoangatik eta distantziagatik. Eta pentsatu duzuen agian ezakit alternatibaren bat edo beste zerbait sortzeko ideia baduzue? Gaude zerbait prestatzen, baina ez dakigun noizko, eta noiz egingo dugun, ez da deus orduan. Baina behintzat jarraitzen duzu, ez? Sortzeko prozesu horretan eta... Hori da. Ezakit bukatzeko zerbait gehitu nahiko zenuken, alagian, ezakit zer esango zenioken edo zer mezu bidaliko zenioken zirkuan interesa duen norbaiti ez, eta ezakila nondik hasi edo zer egin. Nik motibatuko nuke edo gurekin Rokopolisean hastera, ez? Guk aukera ematen dugu beti probatzeko, eta gero badago leku bat backflip deitzen dena eta hor badaude klaseak. Hori oso garestiak izaten dira, hori da zailtasuna baino, Baina, aukera badago probatzeko nik uste, eta geroz eta jende gehiago izaten baldin bagea, nik uste zerbait sortu dezakegula. Eta hori da zuen itxaropena. Bai, hori da gure itxaropena. Mila esker, nirea etortzeagatik. Zuei. Eta hurrengora arte. Erdi.
Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, 3 dance jaialdiaren irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker, hor egoteagatik eta asteburu ona pasa.
Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey, où t'es papa, où t'es? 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 Où t'es papa, où t'es?
You are my medicine.
I am skin, soul,
seems that it changed, 'cause the sky is turning.